Kaixo, aspaldiko parte ez tutorial bat ingo edo gaur, eta erakutsiko dizuet em, nola egin TikTok bat horizontalean grabatutako elkarrezketa batekin. Em, OBS nor hori lagartuko zegoetan, bidez, hemen jarriet bideo bat, bale? Bideo honetan, ikusten da, e, iru, ikusten dira iru pertsona hitz egiten, bale? Em, oza, horizontalean, vale, baina hau vertikalean nola jartzen da. Bueno, pues nik aurkituet modu bat neko simplea eta bueno, esplikatuko izuet nola egin deten modu hori, vale? Orduan lehengo hau kentzen dut. Vale, lehengo gauza egin bardana hau vertikalean jartzea, da. Nola jartzen da vertikalean? Bueno, pues fitxate gira hoaz, ez arpenetara. Hemen, bideoan, eh, vale? Jari behar da, mila lera hogei bider, mila behat zireun hogei, hau da, asieran alderantzizkoa, bale? E, aspektua beheratzi amasi jarri behar du, eta horrela, ja dago, enbaten eh, dugu aplikatu, eta dago e, eh, vertikalean. Bale, hau da, lehengo puntua. Bigarrena, e, seinaleak sartu. Nola sartuko ditugu seinaleak? Multimedia iturburu moduan. Hau da, multimedia iturburua, hemen topatu behar dugu arxiba. archiua. Vale. E, orain, alt botoia sakatuta. Aukeratuko lehengo pertsona. Vale? E, alt botoia sakatuta denbora guztian. Horrela, e, ingo dugu. E, irudian olaiz, moztu ingo dugu. Bestela redimensionatu iten da, eta redimensionatzen ezberdinada. Gero erakutsuko izuet. Ez Baina ezberdinada. Gertatzen dena. Orduan. Bueno, pues orla vale. Berriro artxibo berdina topatu behar da. Vale? Baino kasu honetan, pues ez berri moztuko. Em ikusi, ikusteko, ka, beira e, horrela eginda hau gertatzen da. Ikusten dena ahonditu edo txikitzen du. Nik ez denei ahonditu edo txikitu, ninet moztu. Orduan berriro altzakatu, eta mm, ba, egokia ikusten den puntura arte eraman eta moztu, bale? Eta orain bai, orain hau onditu edo txikitu diteke. Bale, orduan. E, Zagitu. O Osa, probablemente zait bi aldizaterako berdin, eh? Baina, eh, mota, baina azkenean, pues, gutxineko da kontzeptua garrantzitsua. Bale, tarte bat utzi ez, zertarako utzi tarte bat. Ba, berriro sartuko, beste multimediator buru bat, artxibo berdina berriro. Eta kasu honetan, moztuko etena goikoa. A ver, hola. Bueno, pues nahi dut, eh, ba, jendea, sartzea, bueno, jendeak elkarrizketa osorik ikustea, eta jendeak elkarrizketa osorek ikusten nahi detenez, ba, jarriko ditut hemen, sare sozialak, ba, haietan behira ezan, vale? Orduan, hemen, fijatzen bali mazate, hiru iru multimedia iturburuak daude, E, grabatzeko bi kenduko ditugu. Da, bat bakarrik gelditukoa, da, bale? Audio bat bakarrik entzungoa. Horain ez entzuten, e, nahi eta daukat ez entzuteko, e, ba, grabatzen agolako, baina e, entzunei balin bat audio ezarpen aurreatu eta rajun orduan, daude aukera ezberdinak, bale? Bat da, ez monitorizatu, dala, E, grabatzen da soinua, baina ez entzuten, e, ez entzuten grabatzen da mitartean, Bigarna da, monitorea bakarrik irtera mututua, hau da, entzuten da soinua ordena galuan, grabatzen zabeen bitartean, baino, e, eh, maitza ez da, ez da galituko grabatuta, eta monitoria eta irtera. Dala, entzungo ez ulak eta gero, artxibo finalean baitere entzungo da. Nik horri Eta orain, beste estena bat zergatik sortuko ez beste estena bat? Ba, e, honetan jartzerakoan automatiko kiasten dalako, abiatzen dalako. Gainera, hori interesatzen zaitzen, horrela, hiru iturburuak aldi berean abiatuko dira. Eta orduan sinkronizatuta jungo dira, beste lezdea sinkronizatuta jungo. Orduan, bigarren estenan jarriko naiz, hasi grabazioa, Eta egon behar horrela, bukatu arte. Klipa bukatu arte. Klipa bukatzen denean, gelitu grabazioa. Ka, e, gomendio bat. Nik lehengo. Klipak moztu ditut, hau da ez dut egingo guztiarekin, baizik eta lehengo klipak mozten ditut, eta ben klipak moztuta oiek sartzen ditut. E, lau minutuko e, klipak, gehienez. Ba, ez da ordu oso bat egon barna bale? Orduan, jaukat hau. Zer datzen da, iru gaude. Orduan, behiratu behar, bale. Orduan, orain, hau aldatukoet, eta hemen jarrikoet beste pertsona hau, bale? E, kokapena, bale, hau dago goian, hau dago behian. Orduan, zer egin behar dut? Altieman, eta beraka. Eta hemen ikusten dezue kamera, Bale? hemen jugun ez daukentzen. Bale. Ulertzen da prozesua, ez? Horain, jumbar nahi hau eh, moldatzen, bale? Bueno. A ber, de hecho daiteke, inkluso horrela gratu daitekeela. Berdina. Hasi grabazioa. utzi e, eh, klipau konkretuki lau minutu dira. Horda, bueno, usten da, bukatzen da, bale. Eta orain, eh, daude grabatuta, ni batekin, ni bestearekin, baino eh, momentu batean elkarren artean hitz egiten dute. Orduan zer egin bardet? Pues, e, eh, nina nagon lekuan, bestea jarri. Nola egiten da hori? Ba, berriro alt eta bueno hau hau <laughs> kentzen joko naiz vale es hola hola cosa berdina Hasi grabazioa. Gelitu grabazioa. Orduan, horre ditut iru artxibo, bale? Iru artxibo, e, bak, oza, iru egoera ez berdinekin. Eta honekin, OBS eren zati da, eta pasatu behar da beste programa batera. Hemen, iru artxiboak dauzkat premieren, bale? Orduan, em, Moitzen ditut, bat horrea, bat horrea, eta beste horrea. E, Zagertatzen da, ez dute, ez dute denbora berdina. Orduan, dago aukera bat premieren, dala, denak aukeratu eta sinkronizarren batean. Hemen audio bidez. Hau audio da, audioa da sinkronizatuko dana, bale? Eta orain, e, daude denak sinkronizauta. Orduan, hasiko gineateke ikusten, eta... Zea, o e, zer non ikusin behiratzen dengonean, e, nun, zinemaren atala zegoela. Zinemaren atala eguneratu dago, Ahi e, kasu honetan, nina goitza egiten, baina ni ez naiz ateratzen, orduan behiratu behar dugu. Hemen, e, kentzen, hau, bale? Hemen adibidez, bidez nina nago, orduan horre lautzi zakegu. Zea, o e, zer non ikusin behiratzen dengonean, e, ikusin un, zinemaren atala la zinemaren. Vale, orduan, bigarna, bale? Eta mozten dut. balio duna bigarna da. Orduan, Kentzen, eh... Eta jarraitzen dut. Et? Nemaren atala eguneratu dago? E, nola dago zinemaren kontua gaur egun? Aibidezen ben, aldak, kamara aldaketa bat indezaketa. Eh, um, hola. A ver. Horrela, vale? Gaur egun, ba, eh, modurik, euskarazko hauzak zinean ikusteko? E, eh, oso bajuarekin dago, nola, hori? Vale, kentzen dut berriro. kasu konkretu honetan, hiru oza, bueno, V bat da e, mantendu behar dena orduan, goiko biak, kentzen dira. Zukeran tukatzen zuan, Bai. Ba, e Hemen berakitzen du, baina gero, kamaren ezagon bat agertzen da. ba, haien egin daiteken gauza bada, nola, biek itzei ingo ba, nik ez, ni ez nahi agertzen, hau jarri egiteke. Eh? Eta hau zein da, hau da, ubeiro. Ordu norrez esan nahi du, ba, bigarren aborratu, irugarren aborratu, hau jetxubera, eta ordu orain ikusiko litzateke. Eh? Zea, e, zer non ikusin behiratzen dengonean, e, ikusin nun, zinemaren... Claro, e, zea, hau, invisible neukan, oain, oain bai ikusiko da, bale? Zea, e, zer non ikusin behiratzen dengonean, e, ikusin nun, zinemaren atala zego. La Zinemaren atala eguneratu dago, e, nola dago zinemaren kontua gaur egun? Gaur egun, ba, e, modurik, euskarazko gauzak zinean ikusteko, E, Maiztasun oso bajuarekin dago nola dago hori? Zukeran duko esu, Andoni. Bai, e... Eta, bueno, pues, ikusten duzu, sinkronizatuta gola audioa, eta e, asunta izango litzateke e, pues, hau egitea klip arte, eta behin klip arte egindakoan auke, e, bueno, jarri denak segidan, vale? eta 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 jaukiko benuke e, gorde eta eta listo jaukiko benuke arxiboa e, ustez kontzeptua ulertzen dala, ez? Ba, horrela egin daiteke eh iru, elkarri, iru elkarrizketa bat e, TikTok batean e, erakustea vertikalean, bat goian eta bat beian eta hauek aldatzen jotea. Nahiko simple irutzen zait sistema. E, gero egia da e, multikamera aukerak daudela, adibidez. Eh Da Vinci Resolve dala e, beste programa bat ediziorako. E, dauka baitare, e, multikamera, eta bueno, pues aukera ezberniak daude. Nik hau topatuet, ba, egia denbora pixka eskatzen dula, baina ez da horren beste erez, eta nahiko simplea da, osea gehiena da, e, grabaketak egin banaka, gero hemen egon vale, segundontatik segundontara, ze kamara hartuko hau, Bai la klipak motzak dian, lau minutu, nahiko azkarriten da, orduan. E, ez da iruditzen arazoa danik. Hombre, e, inbarra dezu, programa guztiarekin e, jaleo izan daiteke, oza, jaleo izan daiteke. Ez da zaila teknikoki, baina denbora eskatuko izu. Meo lau minutuko klip bat zaituan iten da. Nik nik augustia egin nuen ordu batean. Osea, e, zerotik, bueno, klipan eukanetik eh TikToka publikatzera arte ordu bat utzet pasazela gehienez. Bari, bakoitzak ikusiko du, baino irutsun zait bastante guaiagola, ba bestelako bez? Zukuntasun edo sentsazio bat emateko eh TikTokeeta eta pues eh streametan egiten da edukiarekin ba gauza guaiagoak egiteko. E, <laughs> ni igual pizkat narratxe izan nahi, tueba. pixkat pizkat azkarri nahi zelako, eta igual ez ditut karratuak superrondo egin eta guzti hori, Be, bueno, eta baitare irutzen zait, e, seguruenik, nik egiten duten modua dela, simpleena, baina aldi berean agian em, luzena baitare, oza, sea, probablemente ongo dia metodo azkarragoak, Baina igual behar dutena komplejidade gehiago. Iruitzen hau edo zeinek egin dezakela eta bastante emaitza guai adukala. Eta ez dula eskatzen ezagutza supersakonik. Osa nik ustez, e, eh, bueno, ikusi ez du egin detena. Nik ustez nahiko simplea izango dela denentzako. Asi que hori, ea animatzen zaten ba, probatzea, experimentatzea, eta ba, egiten dituzuen gauzekin, ba, buelta pixka bat ematea, eta haberze, aberzea teatzen den, eta aber noela betzen dugun. E, gustatu balin bat zaizue eta guzti hori, baino bereziki esan egizu dena da, Em, balin beste metodoren bat idatzi iruzkinetan eskertuko nuke bat osea hau da nik intuizioz eukieten ideia bat baina agian daude metodo sinpleagoak agian E, ez dakit e, lagungarri izan daiteke hasi ge norbaitek beste metodoren bate erabiltzen balin badu, pues idatzi iruzkinetan eta eskertuko bat, et, egia san. Ale ba, ea gustatu zaizuen tutorela eta aurrengora arte.